Sanferminetako azken egunean izandako bortxaketa baten ustezko egileak kartzelara, 15 urteko emakume bat bortxatu zuten Milagrosa auzoan. Kartzelara bidali duten ustezko erasotzailea 32 urteko iruindarra da. Kataluniako prozesuan PPek duen jarrera kritikatu du Nafarroako parlamentuak. 4 adierazpen aurkeztu dituzte eta PSN-ren soilik atera da aurrera. UPNek Euskalduna naiz eta zu programaren aurka jarritako salaketa artxibatu du epaileak. Epaileak ebatzi duenez, ez dago Espainiaren kontrako gorroto deliturik. Txantreako parke berriak badu diseinua, Begi Bistan taldearen proiektuak irabazi du Txantrean parkea sortzeko ideiarik onena izan duelakoan. Tren sozialaren alde eta elite ekonomikoei onura egiten dien tren eredu baten aurka egin du Sustrai erakuntzak. 314 ikastaro eta 40 bisita gidatu negurako Zibiboxetako programazioan. 9.000 ikasle baino gehiago parte hartuko dute ikasturte honetan irakurzaletasuna sustatzeko udal programan. Albisteekin hasteko, Sanferminetako azken egunean izandako bortxaketaren ustezko egileak kartzelera bidali dute. 15 urteko emakumea bortxatu zuten Milagrosa auzoan. Bortxaketaren ustezko egilea 32 urteko iruindarra da. Iruñeko 5. instrukzio epaitegiko epaia kartzelera bidali du aurtengo Sanferminetako azken egunean izandako bortxaketaren ustezko egilea. 15 urteko neska batek Milagrosa auzoan bortxatu egin zutela salatu zuen. Ustezko erasotzailea 32 urteko iruindarra da. Espainiako poliziak pasaden asteburuan atxilotu zuen, Iruñeko segurtasun kamerak errepasatu eta adingabeak erasotzailea argazki bidez eta ikuskapen saioan identifikatu ostean. Eraso uztailaren 14an gertatu zen, Sanferminetako azken egunean Iruñeko Milagrosa auzoko Tomas Caballero plazako lorategian. 15 urteko neskak jarritako salaketaren arabera, erasotzaileak etxera laguntzeko eta sexu harremanak izateko eskaintza egin zion, eta ezezko eman ondoren behartu eta 3 bortxatu zuen. Instrukzio epaileak bere autoan azpimarratu duenez, akusatuak sexu abusu delitu egin izanaren zantzuak daude. Izan ere, biktimaren testigantzak bat egiten du mediku forentseek emakumeari egindako esplorazioarekin. Beraz, delituen larritasuna aintzat hartuta, akusatuak kartzelera bidali du. Kataluniako prozesuan PPek duen jarrera kritikatu du Nafarroako parlamentuak. 4 adierazpen aurkeztu dituzte eta PSN-ren atera da soilik aurrera. Kataluniari begira jarri da Nafarroako parlamentua diadaren egunean, baina adostasunik ez. 4 adierazpen proposamen aurkeztu dituzte taldeek eta bakar batek baino ez du bide egin, PSN-renak. Nafarroa Kataluniaren bidea segi ez dezan aurkeztu dute, UPNek eta Ezkerrak babesa adierazi diote, abstentziora jo du Alduguk eta kontra jo du EH Bilduk. Bazterrean geratu diren adierazpenak EH Bildurena eta PP-rena izan dira. EH Bilduk esan du Kataluniarekin gertatutakoak argi eta garbi azaltzen duela zein den Espainiako demokraziaren maila. Horregatik, herriak abiatutako bideari ezin izanen diotela mugarik jarri defendatu du Adolfo Araiz parlamentariak. Geroa bai elkarrizketa defendatu du Katalunian aurrera egiteko tresnatzat. PP-ren jarrera gaiztestarekin bat berme juridiko eta legalak galdegin ditu Koldo Martínez Geroa baiko parlamentariak eta herriak libreki eta demokratikoki erabaki behar duela gaineratu du. Bestalde Ezkerra eta Alduguri dagokionez, PP-ren jarrera kritikatzen duen deklarazioa aurkeztu eta 4ko gobernuko kideen sostengoa lortu du puntu horretan. Ez ordea gainontzekoetan, izan ere, Kataluniako galdeketak eskubide demokratikoak urratzen dituela ziurtatu dute, hala Alduguk nola Ezkerrak ere. Azkenik Katalunia Espainia zartatzen ari dela esan du PPek. Epaileak bestalde artxibatu egin du EITB-ren Euskalduna naiz eta zu programaren aurka UPNek jarritako salaketa. Epaileak ebatzi duenez ez dago Espainiaren kontra.
UPNek Euskalduna naiz eta zu programaren aurka jarritako salaketa artxibatu du epaiak. Epaiak ebatzi duenez ez dago Espainiaren kontrako gorroto deliturik. Epaiaren arabera saioak lekuz kanpo dagoen esaldiren bat izan dezake, dena dela testu ingurua aintzat hartuta ezin da esan Espainiaren kontrako gorroto delitua egin duenik. Eta albiste gehiago utzizkigu gaurko egunak txantreak badu parke berria begibistan taldearen proiektuak irabazi du txantrean parke berria sortzeko ideiarik onena. Begibistan taldearen proiektuak irabazi du txantrean parkea sortzeko ideiarik onena izan duelakoan. 100.000 metrotan berdeguneak parkea jolastokiak eta baratzeak izanen ditu. Aurre proiektua da atzo prentsaurrekoan aurkeztutakoa. Txantrean hegoaldean dagoen Oruben multzoan parke bat sortzeko xedearekin 11 lan aurkeztu zituzten. Irabazlearen proposamena izan da borobilen hau udal teknikarien ustez. 4,19 milioi euroko aurrekontuarekin 100.000 metroko parka osatzea da orain helburua. Kilometro bat luze eta 100 metro zabal lituzke parkeak. Gehiena berdeguna litzateke, baina jolaserako, lasai egoteko edo bizilagunek egindako eskaera zenbait hartzeko ere leku izanen da. Parkour edo skater aritzekoa adibidez. Ikastetxetako aurrek baratza eraiki dezaten edo bizilagunen kudeaketarako toki ere izanen du. Parkea bizikletaz eta oinez zeharkatzen halko da eta Magdalenako zubitik eta Burladaraino doan errepidea parkearen ertzetik doana Txantra osoa zeharkatuz bi erraieko errepidea izanen da. Bat norantza bakoitzeko. Mugikortasun atseginaren aldeko apustua beste behin autoak 30 km/h abiadura hartu ahalko dutelako gehienez ere. Proiektu honetan kontuan hartu dira Txantrean bizi direnen nahiak, gogoak eta eskaerak, hala, Hirubide ingurua eta Josefina izeneko baratzetako esia mantendu eginen dira bere horretan, parke berriarekin konexioa sortuz. Parkearen diseinua egitez gainera kudeaketan eta mantenimendu lanaz ere jabetu dira. Hala, aurreikuspenek diote 50% jaitsiko dela mantenimenduaren kostua. Ur gutxiago elabiliko da ureztatzeko parkearen baeraren diseinuari esker. Bioaniztasuna naturari bere bidea egiten uztea eta jasangarritasuna izanen dira parkearen filosofia. Begibistan izeneko proiektua da aurkeztu dutena. Eta behin komentatuko dugu prentsa horren helburua dela, bakizue Txantrean bertan hasi ginen prozesu batekin, prozesu parte hartzaile batekin, non helburua den hor sortu behar den parke berri handi hori forma ematea eta diseinu berri bat, ezaugarri berezi batzuekin eta prozesu parte hartzaile baten kokaturik, ez? Eta, prozesua bakizue bi tarte desberdinetan banatu egiten ziren, bata izan zen ideien inguruan, eta hor sortu ziren 11 proiektu, horietatik 5 izan ziren aukeratu genituenak, eta bigarren fasea, orain agortzen dena, izan dela 5 horietatik, eta pasatuz idei horietatik anteproiektu bat egitera, izan dugu garaile bat, eta horrek izanen du ardura anteproiektu hori proiektu bat garatzeko. Esaten genuen, ezaugarri nagusiak badakizu dela parke honek 100.000 metro karratu dituela, eta filosofikoki planteatzen dugu aldatzea. Orain arte egin diren parke horietatik pasatzea beste eredu berri batera, non, labur bilduz esateko parkea izanen da ekologikoagoa, planteaturik, izanen du ere bere alor produktiboa, baratza urbanoekin eta hori guztia, eta baita ere bazegoen beste planteamendu bat, eta bada parke eta gainontzeko auzoarekin nola sortzen diren harremanak eta bereziki hortik pasatzen den kale hori nola egiten genuen atseginagoa izateko eta permeableago izateko. Hori guztiarekin eman da prozesua eta gaur hori aurkeztera gatoz. Bi aipamen egin nahi genuen, bereziki alde batetik komentatzen dugun, tratamendu hori kale berri horrek duen trataeraz, guk uste dugu nahiko egokia dela, planteatzen den, auzotik planteatzen den
proposamenarekin, baita ere, urbanistikoki nola egiten du bat, orain arte edo komentatzen dugun, abiatzen dugun mugikortasun jasangarriarekin hildo berri hori, ez? Hiriaren eraldaketa, eta nik uste oso ongi kokatzen dela proiektu guzti horretan, eta zegoen ere beste kezka bat, eta bazen Hirubide Parkeko gaur egun ezagutzen duguna nolabait bere horretan mantentzea alik eta zati handienetan, eta hortan ere uste dugu asmatu egiten duela. Tren sozialaren alde eta elite ekonomikoei onura egiten dien tren eredu baten aurka egin du Sustrai erakuntzak. Sustrai Erakuntza Fundazioak Nafarroarentzat tren publiko eta sozialaren proposamena aurkeztu du. Egungo trenbide baliabideak bezain beste egokitze eta hobetzen oinarritzen den proposamen bat dela nabarmendu dute. Sustrai Erakuntzak 2018 eta 2028 urte artean egin beharko litzateken tren publiko eta sozial baten alde egin du apustu. Jendartearen aurkako, ingurumenaren aurkako, xahutzaile eta ezegokia den abiadura handiko trenaren edo prestazio handiko trenaren aurrean, garraio bide jasangarri, herrikoi eta demokratiko baten aldekoa dela esan dute. Abiadura handiko trenaren inposaketaren aurrean, tren sozial baten ezarpena ezinbestekoa dela uste dute. Alabaina, gaur arte, Nafarroan aurkeztu den proposamen bakarrean, egindako azterketa ibilbide berri bat egiteko asmoan oinarritu da soilik abiadura handiko trenarentzat zehazki. Energia kopurua askoz handiago kontsumitu eta lurraldean eragin sakona duen garraiobide bat hain zuzen ere. Beste aukera batzuk aztertzeari UPNren, PSNren eta geroa baiden gobernuek erakutsitako jarrera itxiak Sustrai Erakuntza Fundazioak publiko egin duen alternatiba teknikoa aurkeztera behartua izan da. Bere osotasunan, sarean kontsulta daiteke eta finean egungo tren sarearen bikoizketan oinarritzen da. Bide paralelo berria, jada horretarako askilekua utziaz, eginak diren lur berdinketa, zubi eta gainbideak probestuz eraikiko litzateke. Aukera hori baliatuz eta gaur arte aukera hori ahalbidetzen duten kostu ekonomikoa probestu eta galtzen utzi gabe, Sustrai Erakuntzak egungo trenbidearen 3. erraiaren ezarpena proposatzen du gainera. Honela egungo gaitasuna bikoiztu eginen litzateke mota guztietako trenen eta merkantzei bide emanez, Zabalera Iberikoa eta Europarantz. Beraz, Iruñetik igarotzen den Kantauri Mediterrano korridore baten alde apostu egiten dugu Europako oinarrizko sarearen barne pertsona eta merkantziarako mistoa Europar Zabalera bide bikoitza pertsonentzako 160-180 kilometro orduko abiadura eta merkantzietarako 80 kilometro orduko hori guzti egungo burdinbide plataforma ahalik eta gehien erabili eta aprobetxatuz Iruña, Tafallatutera eta Altsasuko geltokiak indartuz eta berrituz. 314 ikastaro eta 40 bisita gidatu negurako zibibositako programazioa izen emateko epea zabalitzago. Aurten ere eskaintza zabala izanen dute Iruñeko Zibibos zentroek guztira 314 ikastaro eta lantegi izanen dira, baita bisita gidatuak ere 40 inguru. Euskarazko eskaintza ere inoiz baino zabalagoa izanen da Iruñako udalak argitaratu duen udazken eta negurako programazioan. Eta albistekin bukatzeko 9.000 ikaslek baino gehiago hartuko duten parte ikasturte honetan irakurzaletasuna sustatzeko udal programan. Beste behin ere aurre hezkuntzako, lehen hezkuntzako eta bigarren hezkuntzako 9.000 ikasle baino gehiagok parte hartuko dute irakur dezagun irakurzaletasuna sustatzeko udal programan. Iruñeko udalaren apustu honen asmoa da hiriko ikastetxe publiko eta itunduek idazleekin topaketak egin eta ahozko narrazio programak ezar ditzatela eta hori ez gain ikastetxetako irakaslei aholkuak ematea. Programan parte hartuko dute aurre hezkuntzako eta lehen hezkuntzako 51 ikastetxe publikok eta itunduk, bigarren hezkuntzako 26 ikastetxek, hezkuntza bereziko 2 eta helduentzako prestakuntzako beste 2. Irakurzaletasuna sustatzeko programa 1986an abiatu zen. Aurreko ikasturtan 273 jarduera egin ziren eta guztira 9.473 parte hartzaile aritu ziren. Programan 3 jarduera mota garatzen dira. Irakaslendako mintegiak, oso egokiak liburuei buruzko aipamen eguneratuak emateko,
ahozko narrazio saioak, hau da, munduko hainbat herrialdetako herri ipuinak kontatzen dira, eta haur literaturako idazlekiko topaketak, eta horren baitan egile horien kontakizunak irakurtzen dira ikastetxera bisitan joan aurretik. Hona ekimenaren helburuak irakurtzaletasuna sustatzea eta areriko jarrera positiboak bultzatzea, beti ere iritziak elkartrukatzeari bidea emanez, hainbat baliabide ikastetxeen eskura jartzea, hizkuntza eta literatura arloko programazioak osaditzaten, haurrak akuiatzea, irakurtzaletasuna abentura gisara bizi dezaten, eta ahozko narrazioa kultura adierazpenentzat eta baloreak elkarri igarotzeko funtsezko tresnatzat balioetsi dadin sustatzea. Temperaturak gora egingo dute gaurko egunean, bazen orain eguraldiaren iragarpena zuen ikusten. Gaurkoan iraiak 13, hodeiak eta euria gaualdera arte orokorrean Nafarroa osoan. Mendebalderantz egingo duen haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin eta temperatura jaitsi egingo da, batez ere maksimoak. Iruñe aldean hodeiak nagusi. Euri txiki egingo du gaualdera arte eta mendebalderantz joko duen haize ahul bizia ibiliko da, 28 eta 12 gradu arteko balioa utziz. Baztanen giro hodeitsua. Euri txiki egingo du eta mendebal osagaiko haize ahula ibiliko da, tarte biziekin. Temperaturari dagokionez, 24 graduko maksimak eta 13 graduko minimak emango dira. Bihar Iruñe aldean zerua tarteka hodeitsua egongo da eta norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da egun osoan zehar. Azken orduetan hodeiak ugaritu egingo dira eta temperatura berdintsu mantenduko da. Baztanen bihar hodei gutxi egunaren bukaerar arte, orduan hodei gehiago sortuko baitira. Aldakorra izango den haize ahula ibiliko da eta tempera maksimoak zertxo bait igoko dira. Iraiak 13 gaur, asteazkenak goazen eguneko albisten errepasoa egitera titularrekin. Sanferminetako azken egunean izandako bortxaketa baten ustezko egileak kartzelara, 15 urteko emakume bat bortxatu zuten Milagrosa auzoan. Kartzelara bidali duten ustezko erasotzailea 32 urteko iruindarra da. Kataluniako prozesuan PPek duen jarrera kritikatu du Nafarroako parlamentuak, 4 adierazpen aurkeztu dituzte eta PSN-rena soilik atera da aurrera. UPNek Euskalduna naiz eta zu programaren aurka jarritako salaketa artxibatu du epaileak. Epaileak ebatzi duenez, ez dago Espainiaren kontrako gorroto deliturik. Txantreako parke berriak badu diseinua, Begi Bistan taldearen proiektuak irabazi du Txantrean parkea sortzeko ideiarik onena izan duelakoan. Tren sozialaren alde eta elite ekonomikoei onura egiten dien tren eredu baten aurka egin du sustrai erakuntzak. 314 ikastaro eta 40 bisita gidatu negurako Zibiboxetako programazioan. 9.000 ikasle baino gehiago parte hartuko dute ikasturte honetan irakurzaletasuna sustatzeko udal programan. Eta bertzerik ez gaurko, mila esker zuen arretagatik eta arratsaldea ona izan. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina.
ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, Baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun Baztango bihotzean Baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.